Kaixo artistak, ongi etorri abentura honetara, euskara zerotik ikastera. Gaur, agurrak ikasiko ditugu. Agurrak zer da, agur zer da. Agur, ezta? Baina kaixo ere esaten dugu. Beraz, hitz hauek agurrak deitzen dira. Nola esaten dugu? Kaixo, ezta? Kaixo zer moduz? Hola esateko, ezta? Eta kontrakoa, agur. Baina bakarrik agur eta kaixo? Ez. Goizean egunon esaten dugu, eta arratsaldean arratsaldeon. Baina gauean gabon esaten dugu. Honekin batera, agurrekin batera, pare bat hitz magiko hauek ere ditugu. Alde batetik, mesedez eskatzeko, eta bestea bukatzeko, eskerrik asko. Orduan, esan ditzagun adibide batzuk. Kaixo, nire izena Maizu Mikel Hezkuntza da. Gustatu zaizue bideo hau? Eskerrik asko. Agur. Jarriko duzue atsegin dut, like bat jarriko didazue mesedez? Egunon gaur goizean mendira joango gara. Arratsaldeon, arratsalde honetan jolastuko dugu. Zer moduz? Ulertu dituzue? Gogoratu hemen behean azpitituluak dituzuela. Beste bat arte, agur.